pizten diren lekuan. Kirikinoak bizi diren lekura etorri gara. Hor nonbait, ikusi nahi dituenak ikusiko dituelako. Basoan, hostoak ez ezik, urguiak ere sortzen direlako. Eta ikusi nahi dituenak ikusiko dituelako. Horretara etorri gara, guk ere burbuia asko goxoak ikusten ditugulako ben. Ikusi nahi dituenak ikusten dituelako. Eta goxotasunez, eta bihotzez, gure barruko burbuia horiek zuekin batera, estanda txikiz bihurtuko ditugulako. Ongi etorri, kirikin horren basura. Eta kirikinoren basoan bada inoiz baino gehiago entzun nahi den oihartzun bat. Oihartzun bat munduko beste punta askotatik etortzen zaigu, baina oihartzun hau zehazki Hego Ameriketatik dator Mercedes Sosa handiaren musikatik eta Miren Amuriza euskaldunaren itzulpenetik zuen gana.
Eta den aldatzen bada, nosbait pausoak emateko, eten aldia egiten dugulako ere bada. Pausak, beharrezkoak direlako, pausoak emateko.
Baina etzan bezala gaudegu behintzat eta oso pozik. Basoan kantuan, baso honek kolore asko dituelako, oso bizia da, zentzu guztitan, eta guk ona morez eta umorez etorri nahi izan dugu. Ba, gaur nahi horitzi bagara, garai batean Uluka izeneko, bueno, ba, talde proiektu batean lehenengo notak kantuan jendaurrean egitera animatu guinelako delako, eta ba, burbuiaketik ere ba, izan ginen horri omenaldi artistiko zume bat egin nahi izan genion bertzi honekin. Chiquilla, en el
Zer ate irekiko dugu orain? Bueno, noizean gure kantuak egiten hasi garenetik, gurean bakarrik jotzen ditugu, baina noizean behin versioren bat edo beste hartzen dugu guretzako artista referente diren horietatik. Eta kantu hau nahiko ezaguna da, ziurrenik zuei ere doinua ezaguna egingo zaizue, eta guk ba, lizentzia hartu dugu euskarara ekartzeko. Ea gustukoa duzuen. Neskatila bat dago ezpilua, triste zur begira, eta hitz egin nahi ez. Monstro gris badabil zukaldean, dena zuntxituta, pausa gabe oiuka. Esku bat lepoan daukateta, modu sotilean baratzen dit arnasa. Zapi bat begiak ez dariaz, usai dezaketik ara badatu. Ahots kordetan korapioak zakartzen ditotza. Erruaren zamak zanpatzen da, zorbaldan jarri zait, nago ibiliazin. Baina marraztu nuen, ante violeta erraldoi bat hemen. Tazartzean sentitu nintzen, belantzi baten bela bezala aske. Tasnatu nintzen, larra zabal berde baten oso run. Korri bar eta oiu, badakit zerrazu da nahi ta orain salbu. Azten ez den arbola lurrarrotzea, inposaturiko zigorren bat eskutatuta baildun gainauen bersoren bat. Gorputzara bat kateatuta, eskuak arrakalaz, mia simurra zalan. Lepoatzean marmar kamamua, ireki zait zauria, odolez dariula. Ez tarrian dut sorino bat, indarrez zegaka. Giltza biratu beharra daukat, ta eso egin berriz atzeraka. Marraztu nuen, ate violeta erraldoi bat hemen. Tazartzean sentitu nintzen, belantzi baten bela bezala aske. Tazlatu nintzen, larra zabal berde baten oso urrun. Korri bar eta oiu, badakin zer ez dudan eta horrein salgun naiz. Tazlatu nintzen, pozik ziur begira eta hitz eginez. Ez dago mustrorik sukaldea, dena amesteko pausagabe egaka. Ate bidaita Rosalen. Izarsutik jartzen denean, lurrak kontuz, dardar egiten zaka.
edo gorputzak, edo. Amatatik, ama hizkuntzetara egingo dugu salto. Guri jolastea asko gustatzen zaigulako, experimentatzea, hitz egitea, korapilatzea, korapiloak askatzea. Talako batean ohartu ginen, ba euskarak pila bat esan molde eta ezaera zahar dituela. Baina guzti horiek pizkatxo bat ba apaletan genituela eta horregatik mai joko bat ez, baina, bueno, kantu joko las bat sortu genuen, ea zuen gustokoa den. Ahoa korapilatuz koplari hartu zahoa, miz mitz hortzorrean itzek jantzari doa. Ahoa korapilatuz koplari hartu zahoa, miz mitz hortzorrean azte parea, karakola tabarea, azte parea, karakola tabarea, abere gaiztoa da gorrotoa, ha ha ha, abizkide honekin, orduak labur beti, egiak ez ditu bibide, eguzkian ora, zapiak kara, eguzkian ora, zapia kara, erori ikasten da oinez. Ahoa korapilatuz koplari hartu zahoa, iz bitxortzorrean itzekin antzari doa. Ahoa korapilatuz koplari hartu zahoa, iz bitxortzorrean itzekin antzari doa.
konpon, Marianton, hor konpon, Marianton. Otsoa aipatuta, otsoa atean, otsoa aipatuta, otsoa atean. Ahoa korapilatuzko plari hartu zahoa, niz mitxortxorrean itzekin dantzari doa. Ahoa korapilatuzko plari hartu zahoa, niz mitxortxorrean itzekin dantzari doa. Umearen zentzuna, etxean entzuna, umearen zentzuna, etxean entzuna, urrutiko intxaurrak, amala, au, urrutiko intxaurrak, gerturatu talau. Ahoa korapilatuzko plari hartu zahoa, niz mitxortxorrean itzekin dantzari doa. Plaria tu saoa, bizbizor torrean itzekin antzari doa. Matita bat gehiago, behar duzu. Hemen ja, berotu gara baina. Bueno, urrengo kantua sortu genuenean kuriosoa izan zen, ze historio batetik sortutako kantu bada, joan etorrien eta bizitzaren eta harremanen inguruko historio bat, baina gerora jendearekin konpartitu dugunean, bakoitzak bere interpretazioa egin du, beraz hau zuentzako ere libre, bakoitzak egin dezala nahi duen hegaldia egan. Thank you.
Eta galdi mota bategatik beste egaldi intimoago batetara. Guk tangoaren erritmoan imaginatu genuen, baina batez ere presente izanik emakumeon plazera. Emakumeon sexualitatea beti izan da gai eskutu eta tapatu bat, ez? Eta zergatik ez? Kantu bihurtu, zergatik ez sentsazio horiek publikoen bihurtu eta zabaldu. Hauxe, gure ausarkeria. Thank you.
ze placer bat delako, agure placeren zatitzo bat. Eta kantuak posiz, gure barreneko burbuiak askatuz, aireratuz edo eta lehertuz, ariak ere, koloretako ariak, atera nahi izan genituen, gure sormenaren ganbara honetatik. Azken finean, ba oso garrantzitsuak zaizkigulako, edonolakoak izanagatik ere, ba zakarrak, meak, laburrak, luzeak, finak, ariak, aizpatasunez, jositako ariak. Thank you.
bueno, tamen de kiargia ikusten dugu basoaren atzekaldean. Baina batzutan, ohartzen ez bagara ere, egun odeitzuetan, grisetan, eguzki ere horre egoten da. Baina, alakotan dena ilun ikusten dugu. Eta guk badugu lagun bat, aretan bizi dena, Albitzun Orozkoarra, bera, eta berak beti izaten zuen, bat trumoiotzak nahizta entzun, lasai egoteko, bihar eguzki aterako dela. Bere omen eskantua.
hortxe, izkina batean, formal, formal, laguntzeko txea. Tatzalo bero zaparra da, zuei eskei da, orain bai, bagoaz, baina dezagaztu. Dena trumoiotzak direnean, bat, beste bat, bale? Bat, amaitz. Zuikuste
gehiegi.